Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak, apirilaren 13ko saio berri honetara. Ostirala da, eta atzo badakigu astebururako gogo handiak dituzuela, baina atzo saioa ikusteko aukerarik izan ez baldin bazenuten, gaur Izaskunen erreportaia atzo bota izandakoa berriro ikusteko aukera izango duzue. Aste honetan Latxa Esnea proiektua aurkeztu eginda eta aurkezpen horretan Izaskun egon zen, eta esan bezala ekimenari buruz gehiago jakin nahi baldin baduzue, gero jakiteko aukera izango duzue, beraz, gelditu gurekin. Gaur gainera elkarrizketa bat izango dugu, Gor diskoetxetik Mikel Morraz etorriko da, aurten 78ko San Ferminen 40. urteurrena beteko da. Jakin gogoratzen ez baldin baduzue, gertaera fatidiko batzuk eman ziren, ez direnak ahaztu behar, eta hori dela eta urte honetan zehar, urtero ekintzak egiten dira urte horretan gertatutakoa gogoratzeko, baina aurten berezia da. Eta urtarriletik ekintza ezberdinak antolatu egin dira, eta atera diren proiektuen artean, disko bat kaleratu zen pasa den astean. Gor diskoetxeak kaleratutakoa izan da, talde ezberdinek osatzen dute, eta gero Mikelek esan bezala xehetasun guztiak emango dizkigu. Eta gero artearen ibilbidean, Zitadelan mistoen eraikinean Nafarroan bizitzen diren 12 artista ezberdinen lanak ikusteko aukera izango duzue. Eta gaur ere Xaloan lan horietaz disfrutatzeko aukera ere izango duzue. Baina lehendabizikoz, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak Estatu Batuetan gertatu ziren. Bat ekialdeko kostaldean eta bestea mendebaldekoan. Lehendabizikoan New York hirian izan zen. Metropolitar Arte Museoa sortu baitzen, gaur egun garrantzitsuenetakoa dena. Hori 1870 urtean izan zen. Urrengoa 1943 urtean gertatu zen San Franciscoko badian. Lau preso, James Borden, Fred Hunter, Harold Brest eta Floyd G. Hamilton presoek ihes egin baitzuten Alcatrazeko kartzelatik. Eta bere ihesaldi hori historiako ezagunena da. Goazen orain gaurko titular nagusiekin Aitziberren eskutik. Arratsaldeon, Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Apirilak 13 ditu gaur, honako albisteak utzi dizkigu egunak. Hasteko larrialdi egoeran jarraitzen dugu Nafarroan okerrena herriberan izango dela ohartarazi dute. Eguraldi alde batera utzita, Altsasuko gazteen alde bihar egingo den manifestazioari babesa azaldu dio hainbat pertsona ezagunek. Eta aurrera eginez albisteekin, kontratu publikoen legea onartu dute Nafarroan, irizpide sozialak ezarri dituzte administrazioaren eta enpresen arteko harremanetan, UPNek eta PPek kontra bozkatu dute. Eta honekin lotuta Komisiones Obrerasek, ELAk eta LABek zorionak eman dizkiote elkarri enpresa azpikontratatuetako lan baldintzak enduitzen dituen kontratu publikoen lege bat lortzeagatik. Albiste gehiago utzi dizkigu egunak, frankismoan eta gerra zibilean eragindako 307 gogoratu dituzte San Jose hilean egindako omenaldian. Eta 78ko San Ferminetako poliziaren erasoaren lekukoei euren testigantzak eta probak ematen egin du plataforma. Eta gaurko albisteekin bukatzeko artea honez 2018 erakusketaren aurkezpena egin dute gaur goizean Testabela Jauregian. Ea zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusia eta azaleko argazkia albiste berberari buruzkoak dira. Arga ibaia erakusten da euriaren ondorioz ikaragarri handituta. Azpian titularrak honela dio. Alerta maximoa gaur Ebron, Nafarroa osoko ibaiak gainezkatu eta gero. Diario de Notiziasen hau daukagu. Diario de Notiziasen ere lerroburu nagusiak eta azaleko irudiak berri horri egiten diote erreferentzia.
Argazkian Arga ibaia gainezkatuta ikusi daiteke Berbintzana zonaldean. Izenburua hurrengoa da. Tutera eta Erribera Ebro ibaiaren igoera erraldoi baten zain, 2015ean emandakoa baino handiagoa. Gara egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian, Parlamentuaren aldetik izandako estatuko aurrekontu orokorren gaitzespenak PNV haserretzen du. Ezkerrean Doktor Deseo taldea da argazkiaren protagonista. Beherago izenburu hau ageri da. Doktor Deseok jaia hauskortasunetik aldarrikatzen du. Euskal komunikabideekin jarraituko dugu eta hau da Berri egunkarian agertzen dena gaur. Lerroburu nagusian, erdialdean, erraustegia gelditzeak kalteak txikitu zituela defenditu dute. Eta hor gainean horri erreferentzia egiten dion argazkia ageri da, eta bertan Iñaki Errazkin eta Inoa Itxaurrandi eta erdian Martin Garitano dutela, kontu auzitegira iristen ikusi daitezke. Alboan ezkerrean Meritxell Sarret eta Lluís Puig Generalitateko kontseilarien hitzek osatzen dute izenburua eta irudi horretan beraiek bi agertzen dira. Izenburua hau da. Helburu bera daukagu, talde bakar bat gara. Eta bekaldean gainontzeko berriak ageri dira. Esate baterako Arian atalean borrokaldi berri bat iragarri du euskal preso politikoen kolektiboak beren egoeraren berri emanez. Horren ondoan eskuinean Nafarroak alertan jarraitu du ibaiengatik. Eta azpian amaitzeko irakasleen apirilaren 23ko greba deialdia bertan bera utzi dute. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean berri hau agertzen da. Altsasuko gazteen aldeko manifestazioari sostengua azaldu diote hainbat pertsona ezagunek. Bihar ospatuko da manifestazioa arratsaldeko 5:30 Golen Baionatik irten da Iruñean. Ondoan, Mendiko zinemagintzaren astea Iruñeko Golen Baionan. Horren harira gainera pixka bat. Eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerraldean, Iruña ekintzaile programak ekonomia sozialeko enpresa ekimenak sustatuko. Izenburua duen berria edo albistea agertzen da. Eta eskuinean, NUPek 26 master eskainiko ditu guztira 2018-2019 ikasturterako. Egin dezagun aurrera gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta apirilaren 22 arte, gaurtik aurrera, gaur hasi baita, Burlatan pintxoaren astea ospatu egingo da. Ekitaldi gastronomikoa da eta pintxo berezietaz disfrutatzeko aukera izango da 2,20 eurorengatik, 3,50 ardoarekin. Gaur eta bihar, gaur arratsaldeko 6etan hasita, Baluarte Jauregian Binofest feria hasi egingo da eta esan bezala bihar amaitu egingo da. Sarrerak 10 euro balio du. Gaur ordu berean arratsaldeko 6etan Burlatako Kulturetxean ijitoen nazioarteko eguna ospatuko da. Topaketa egingo da ijitoen artean eta baita kontzertuak izango dira ere. Gaur arratsaldeko 7etan Mendillorriko liburutegian hitzaldia gazteleraz Los Fugados del Fuerte Ezkaba liburuaren ingurukoa. Fermin Ezkieta Jaben liburua idatzitako idazleak emango du hitzaldi hori. Doakoa. Gaur gaueko 9:30 Central Cafe antzokian Manel Fuentes and the Springsteen taldea ikusteko aukera ere izango da. Sarrerak 15 euro balio du. Bihar gaueko 9:00 Central Cafe antzokian beste kontzertu bat, Riot Propagandak taldearen eskutik. Sarrerak ere 15 eurokoa da. Bihar gaueko 10:00 Burlatako Kulturetxean Leonarkoen artistari omenaldia egingo zaio kontzertu eta errezitaldi batekin. Sarrerak 8 euro balio du. Eta bukatzeko igandean arratsaldeko 8:00 Central Cafe antzokian Iruñen Blues zikloaren barne Win Ashton musikaria entzuteko aukera ere izango da. Sarrerak 10 euro balio du.
Zerua lainotxo egongo da erdi mailako lainoak eta goi lainoak nagusi. Arratsalde gau partean zaparrada botako ditu noizbehinka eta baliteke trumoi ekaitza izatea. Haizea aldakorri ibiliko da, temperaturan aldaketa handirik ez. Larunbatean eguzkitsu egongo da, tarteka lainotxu batez ere egunaren lehenbiziko partean. Baliteke euri txikia egitea ere, hego-ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean tarteka ipar-ekialdekoa, temperaturan aldaketarik edo gutxi igoko da. Igandeak giro argiarekin hasiko dugu, baina egunak aintzinera eginala lainotzera egingo du. Lehenik erdi mailako lainoak eta goi lainoak izango dira, eta eguna bukaeran lainotza trinkoagoa. Eguna amaieran baliteke euri pixka bat egitea, mendebaldean hasiko du. Hego mendebaldeko haizea ibiliko da hasieran eta arratsaldetik aurrera iparraldekoa, baina suabe. Temperatura atsegina izango da, altuenak 20-22 gradu ingurura arte igoko dira. Ikus ditzagun orain Iruña herriko albisteak. Goazen atarrabiarekin. Txirrindularen eta espazioaren erabileraren bidez emakumeen ahulduntzea lortzeko helburuarekin, Erkuden Almagro herriko bizilaguna eta langilea dena, baita Bizikume Mujeresen Bizi taldearen bultzatzailea hitzaldi bat eskainiko du. Emakumeok txirrindulan aldapak gainditzen izenburupean izango da apirilaren 24ean kulturetxean, Atarrabian, arratsaldeko 7etan. Honez gain, maiatzean emakumeak bizikletan ibiltzen ikasteko alde batetik, bestalde konpontzen jakiteko eta baita bide seguruak ezagutzeko ere, 2 ikastaro eskainiko dira Atarrabian. Argibide guztiak udalaren webgunean zintzilikatutak daude. Zizurrekin jarraituko dugu. Eta zizurren hasteko albiste hau daukagu. 2018 urteari dagokion ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga eta pasabide tasa ordaintzeko epea irekita dago eta datorren astean apirilaren 16an amaituko da. Borondatezko epeari buruz ari gara. Denbora hori pasa eta gero ordainketa eginez baldin bada, zerga kobratuko da enkarga batekin gainera. Informazio guztia ere Zizurreko udalaren webgunean ikusi daiteke. Bukatzeko goazen Iruñarekin. Iruña ekintzaile programak ekonomia sozialeko enpresa ekimenak sustatuko ditu kongresu baten bitartez eta proiektu berriak sortzen laguntzeko ikastaro baten bitartez ere. Biltzarra edo batzordea 3 jardunaldietan gauzatuko da, apirilaren 24etik 26era arte. Eta kurtsoa edo ikastaroa abuztuaren 31etik abenduaren 21era arte. Bestalde, Iruñeak bere internazionalizazioarako planifikazio estrategikoaren alde apostua egiten du eta datorren astean Txilen ospatuko den CIDEU kongresuan hartuko du parte. Bertan alkateak Joseba Siron buru daukan delegazio politiko eta teknikoak Txantreako Hegoalde Parkeko proiektua azalduko du, edo aurkeztu egingo du. Hautatuta izan da proiektua besteak beste hiritarren bizi kalitatea hobetzeagatik, epe luzean diseinatutako lana izateagatik, bere zeharkakotasunagatik, eta ere hiritarren parte hartzea kontutan hartuta diseinatua izanagatik. Hiri plangintza estrategikoan jardunbide egokiak izateagatik azkenean. Udalak doako lantegiak antolatu ditu energiaren erabilera egokia sustatzeko, kontsumoak hobetzeko ere, fakturak ulertzen ikasteko eta baita gastuan aurrezteko ere. Publiko gaztea eta helduari zuzendutak egongo dira eta astearteetan gauzatuko dira arratsaldeko 6:30 arratsaldeko 8:30 arte. Lehendabizikoa Iturramako Zibiboxean izango da datorren astean apirilaren 17an. Dohainik izango da, baina inskripzioa beharrezkoa da. Gaur Iruñeako Gazteriaren etxeak Poezilina izeneko errezitaldia eskainiko du arratsaldeko 7:30etan. Doakoa izango da, baina gonbidapena erretiratu behar da.
Horretarako, txartela edo gonbidapena eskuratzeko, ikuskizuna hasi baino ordu bat lehenago, han bertan Iruñako Gazteriaren etxean edo etxera gerturatu eta erretiratu. Bihar eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 6etan ere Mendillorriko Zibiboxean Zirika zirkusen ondorengoak obraz disfrutatzeko aukera izango da. Zirkua, antzerkia eta umorea batzen dituen lana edo ikuskizuna da umeei zuzendutakoa eta euskaraz. Sarrerak 3 euro balio du. Iruñeak Arga, Sadar eta Elorz ibaien gorakada dela eta alerta mantentzen du. Horregatik, Magdalena, Arantzadiko buelta edota Arruna parkeetan ibiltzea debekatu eginda. Gainera, Zizurren, Arrotxapean eta Magdalenan trafikoa itxi da. Finantzatarako agente bat behar da Iruñan, ekonomia edo enpresaritza arloko unibertsitateko titulua eskatzen da. Merkatal kontratua eginen zaio, kurrikuluna bidali kanodan@abildua.mafre.com elbidera. Telekomunikazio edo informatika arlorako ingenieria behar da taxoaren. Telekomunikazio edo informatikako ikasketak eskatzen dira, mugagabeko kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali fruiz@abildua.engine.com elbidera. Montaketa eta konponketarako langile bat behar da makinari arloan dakiena. Elektromekanikako erdi edo goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali interesatuak sat@abildua.baskulasbi.com elbidera. Arropa denda baterako saltzailea behar da Iruñan, beharrezko ikasketak derrigorrezko bigarren hezkuntza. Behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali administrazion@abildua.nudek.es elbidera. Asteburuetako erizaina behar da Iruñan, erizaintzako gradua edo diplomatura eskatzen da, 6 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali trabajakonosotros@abildua.soleraasistencial.es elbidera. Elektrizitate edo elektronikako ingenieria behar da Iruñan, ingenieritza teknikoa, elektrizitate edo elektronikako gradu bat eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali maltolagirre@abildua.cde.eus elbidera. Psikologo klinikoa edo sanitarioa behar da Iruñan, psikologo ikasketa altuak eskatzen dira, 18 hilabeteko kontratu eginen zaio. Interesatuak kurrikuluna bidali info@abildua.tdhsarasate.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.